koronavirusari buruz hitz egin nahi dugu segidan, baina animalien ikuspegitik oso gutxi dira COVID-19 kutsatu diren animaliak, baina jakin badakigu hainbat felidae edo felino kutsatu direla. New Yorkeko Bronxeko zoan esate baterako 8 leoi eta tigre kutsatu dira, gero sendatu direnak eta mundu osoan 6 katu ere bai. Azkena, orain egun gutxi jakin dugu Bartzelonako katu bat hil egin zela COVID-19ak jota. Ainara, konta iguzu. Dirudienez bere etxeko jabeek kutsatu zuten Kataluniako katu hau, lehenagotik ere beste gaitz larri batzuek ere bazituena. Esan daiteke mundu osoan ia 4 milioi lagun daudenean COVID-19 kutsatuta, dozena pasatxo felino ez dela gehiegi ezta, baina animaliengan normala da beste era batzuetako koronavirusak izatea. Eta horregatik, albaitariek gaixotasun honen inguruko esperientzia handia dute. Egoitz Bikendi, Bizkaiko albaitarien elkargoko lehendakari ordea da. Egoitz, kaixo, egunon? Egunon. Koronavirusa nahiko virus arrunta da animaliengan, ez da, Egoitz? Bai, forma desberdina dekoz. Animaliengan, txakurrengan, katuengan, behiengan, osea, forma desberdina dekoz, bai. Baina animaliek edo aberek izaten dutena ez da COVID-19 virusa, beste koronavirus bada, ez da? Bai, holan da. Badira beste biru batzuk, eta normalean, izaten dugu alako orkezpen, beherakoekin batez be, ez? Bai egiera, gazti bai aldabelaukin, eta, batez be, alako, zelan da, biriken aldeko kaltea be bai aldebe zauki, baina gehien bat, maskotengan eta, berakoak izaten dira. Ze antzerakotasun egon litezke beste koronavirus batzuen artean eta COVID-19aren artean? Beherakoa esate baterako, bai izan daiteke zaugarri amankomun bat, ez? Baina bestela? Baina bestela nik uste dut, alako amankomunik ez dagozela. Pentsa behar dugu, hau COVID-19, ez? Gaixotasuna, apur bat ezberdina da, ez? Gaixotasun berri bat ala, virus bat ala barri-barria, aldatuten doana, eta kigula ondinokarren pertsonen game bai zelako, tratamenduak eta zelan doan aurrera, eta, oindinokarren joan gara apur bat, eta apal ikustenia zelan doan aurrera. Gizakiak etxean egon behar izan dugu konfinatuta, animaliakin nola jokatzen da koronavirusaren aurrean? Gehien bat, eukin behar ditugu alako oizko edo arruntat diren pauta batzuk, eta mantendu behar dugu batez, garbitu igual hankak apurtxu baina ez erotu, nik uste dut, izango litzatik ez da igual, konparatzen gatik ez, ulertu behar dugu, animaliak ez da bela pairatzen eta ez da bela transmititzen gaixotasuna, Izan daitekez, edo aldugula antzeman direla fomite bat, fomitea dira azken behaten, bizire gabeko gauza, alduguna virusa eroan alde batetik bestera, Orduan, eukin behar dugu, alako kontroltzu bet, eta, adibidez, pertsona bat baldin badago, COVID-19 gaixotasuna izan duena, alegindu behar gara, etxean deku zen kauzak garbitu bai, beren jaten eta edaten da ben lekuetan, apur bat, kontrol apurtzu bet, baina nik uste dut eukin behar dugula alako kontrol bat, baina, erutu gabe, Neurria galdu gabe. Bai, nik uste dut, egon azenean entzuten, aziranean inara berretan esaten ez, badauzela felino batzu, eukin da bela, edo agertu direla COVID-19 apur bat erlazionatuta, eukin dugu zalako azterketa, eta estudia asko, azten bola honetan, ikusten zelan doan aurrea atatzera, New Yorkeko, zooko eta animaliak eta tigera zelan egon ziren, baina azkenean, eukin behar dugu kontuz eta ez galdu iparra, Pentsa behar dugu aldabela eukin, baina, adibidez, Bartzelonako katu hori da nabe bai, zeukala bihotzeko gaixotasun larri bat, bale? Orduan, gero eukitea COVID-19 izan daiteke beste gauza bat, pertsonen ganbe bai ikusi dugu, eukin da, edo aldabez eukin zenbat patologia, eta gero gainera eukin COVID-19. Baina ez da izaten benetan hiltzen dauan pertsonaren arzoia edo animalia hiltzen dauena, Eukiten dabe beste patologia bat. Hiltzen duten arrazia dira aurrete dituzten beste gaixotasunak edo, Claro. Beste gaixotasun batzu dira, horretik hori bebai eukin behar dugu kontu, bebai ikerketak dauz eta hasi ikusten,
animaliak eta batez be, hori esan dozuena, katuak eukiteko COVID-19 hasi dira ensaio klinikoak egiten eta, bueno, begiratzuten, eta karga birika sartun behar jakin da, eukin behar dauena, da kantidade handia. Orduan, guk trasladatzeko, katue edo animali trasladatzeko COVID-19 izan beharko litzateke, karga birika oso handia eta altua, bai? Orduan, bueno. Bai. Nola nahi ere, egoitzez, galdetu arnion lehen, konfinamenduagatik galdetu diozulako, Manu, baserrietan esate baterako egoitz, konfinatzen dira abereak, ez? Koronavirusa dutenean. Bai, azkenean, albaitari partetik bagauza dituta, ez? Eukin ditugunean gaixotasunak, adibidez, pesteak, edo bruzelosiak, tuberkulosiak, ohituta gauz, ez? Epidemiologia aldetik beti esaten da apur bat kontrola, ez? Egiten da, leku baten konfinatu eta zenbat eta alik eta mugak hasi kontrolatzen, gaixotasun hori ez joateko alde batetik bestenantza. Orduan, albaitarik ohitura daukogu orain dala urte askotatik ez, gaixotasun horrekin eta behar egiten eta eguneroko gauzak izaten dira guretzako. Ari gara izketan egoitz bikendi, Bizkaiko albaiteren elkargoko lehendakari ordearekin, pensaliteke albaiteriek ikerketa asko egin dituzuela koronavirusaren inguruan, eta beraz, baduzuela esperientzia gizarteari eskaintzeko gaixotasun honekin, ez da? Bai, eta, esperientzia emoteko eta batez den ikuste dut parte hartzea, ez? Ze, azkenean, oin entzuna dekogu askotan, ez? PCR-ak eta horretarikoak eta laborategiak, guk albaitariak ohituta gauz horretariko teknikak erabiltzen, ikasten dugu karreran gauzenean ikasten dugu zelan egiten diren, laborategia dauz, usteot Espainialdean badauzela 50 laborategi albaitarienak egiten direla PCR-ak oizko froga moduen, eta badeko esperientzia, ez? Ezagututa eta zelan behar diren, eta Eta zuen PCR horiek baliagarri dira gizakientzat ere? Bai, gertatu dana batez ben, izan da, teknika eta metodako ekin duguz, azkenean, likidoa behar duguna ez, edo reaktiboa azkenean, egon da faltan leku batzuetan, baina, eskaini da egiteko teknikak eta, apur bat ikusteko eta aurrera joteko. Baina goitz, zuek minduta edo haserre zaudetez, zuen elkargoan, albaitarien elkargoan, zuen laguntza hori eskaini duzuelako, baina orain arte ez dizuetelako onartu laguntza hori, edo ez zaituztelako kontutan hartu, ez da? Ez. Guk orain dela, ezakit bizpairu aste, bialdu gendun, osasun sailera eta aldundietara bialdu gendun, apur bat, eskutzit bat, ezan ez zelan geunden prez, ez, lagunduteko, gero esperientzia aldetik, eta, geure albaitaria, bai, aldabelako horretariko parte hartzea hartu beza. Eta, baina ez da izan da apur bat orokorrean, ez, badauz herrialde batzuk, albaitariak izan direla, eroan da benak, zelan prozesua, zelan joan behar dan, eta zelako erabakiak hartu behar diren parte hartu dabe, baina adibidez, Espainialdean badauz leku batzuetan hasi diren albaitariak behar egiten, eta sartzen hori ezaten dana, ez, komite zientifiko horretan, eta hasi dire parte hartzen, baina hemen adibidez Euskal Herrian ez dugu ibokin inolako erantzunik. Ez onerako, ez da txarrerako, baina batzuetan badakigu, ez da, iziltasun horrek niretzako adibidez da txarrago, ez, ezaten badutzue, ikusiko dugu, pentseko dugu, badeko zu erantzun baina ez dugu inolako erantzun. Eta nahiko zenuke baliatu entrevista zerbait esateko, zerbait eskatzeko, zuek esan nahi duzue Bizkaiko albaitariak eta orokorrean albaitari kolegioak laguntzeko prest zaudetela? Bai, lehenengo eta behin ikusi behar da, funtsezkoak izan garrela hasieratik, ez da? Albaitari klinikak adibidez, egon dira denbora guztien zabalik, maskotak eta animaliak ikusteko ez, larri egon direnak, eta behar izaneko gauzak egiteko, baina ezke horrez gain, elikaien segurtasuna bebai kontratzen dugu, animalien askuntza den gauz, egiten dugu lan orokor bat laborategietan bebai parte hartzen dugu, orduan, nik uste dut, badeko gula esperientzia handi bat, gaixotasun pilo bat dauzela duan, eta geroz eta argi dago ez, OMS eta FAUk esaten dabe, OMS esaten dau, 170 gaixotasun berriak izango direla zoonosiak, hau da, animalietatik etortzen diren gaixotasunak. Egunetik zenbat esan duzu, arkatu egoitz? 170. Orduan, argita garbi dago, animaliak horti badauz,
nik uste zeinek egon beharko lirateke hor, albaiterek egon behar duzu, hori da zentzuzko gauza uste dut. Bueno, eskari horrekin geratuko gara, edo bentsako goeta horrekin, albaitarien iritzia kontutan hartu behar dela. Egoitz Bikendi Bizkaiko albaitarien elkargoko lehendakari ordea. Eskerrik asko gurekin egotagatik hemen Euskadi Irratian. Vale, eskerrik asko zuei, Gerarte. Ondo segi. Eskerrik asko. Faktoria.